ikusiko dugu nola. Bueno, ikusiko dugu orain. Vale. Grabatzeko, konferentzia bat grabatzeko, ikusi duzue, ea bideoan lehenengo, nik grabatuko dut 2 eratan, bale? Konferentzian egonda, sakatzen badugu 3 puntuetan, sakatzen dugu grabatu konferentzia, eta azten denean grabatzen, hemen agertzen da, grabatzen botoi bat. Amaitzen duenean, bidaliko digu mezu bat gure korreora, eta hor bertan ikusiko dugu ja grabaketa, bale? Badago beste era bat, bada batzuek ezagutzen duzu Loom. Loom da gehigarri bat, Chromeko gehigarri bat, izango dizu baita ere gero zer den gehigarri bat. Programa txikiak dira, Chromeren, Chrome zabaltzeko eta gauza gehiago egiteko Chromerekin. Bat da Loom, grabatzekoa, baina bakarrik ikusten ditu 15 minutu grabatzen, bale? Erabiltzen badugu, horrelako estensio bat. Baina jaizten badugu Loom programa, bere horretik, jartzen baduzu Googleen deskargar Loom, jazta, deskargatuko duzu problemari gabe. Honek egiten du grabaketa eta ez dauka mugarik, bale? Egiten du, 2 ordu, 3 ordu ealtzuena, bale? Ez dauka inolako mugarik. Venga, grabatzen ari gara ja bestearekin, hasiko gara grabatzen honekin. Hemen badaukagu iraukera, screen gehi kamera hemen dago, baina horrendik ez agertzen, nik ez dut nahi kamera, bakarri nahi dut pantalla, orduan screen only, sakatzen dut, eta ditu. Full screen, bai, pantalla osoa. Kamera, nik ez dauka jarrita orain, desaktibatu dudalako hemen. Eta aurikularezko mikrofono hori dira erabiltzen ari naizenak. Momentu batean, mikrofono gehiago baldin badaukazu, hemen aukeratu behar duzu zein erabili, bale? Ni orain erabiltzen ari naiz inalandiko bat, aurikularezko mikrofono, hori aukeratuko dut. Normalean, erabiltzen baduzu portatil batean, izango da Realtek edo dakizen, bale? Baina, aukeratzen duzuenean, ikusiko duzu hemen mugitzen dela hitz egiterakoan, eta zen duzu, jazta, ondo dago. Bale, ez da recording, egingo du, kuenta atrás bat, eta hasiko da grabatzen. Bale, badago grabatzen. Hemen daukat botoi bat gelditzeko, amaitzen dudanean sakatuko dut stop hemen, eta utziko dio grabatzeari. Bale? Venga. Hori, zuzen gordetzen da, amaitu bezain laster, stop sakatzen duzunean, bidaltzen zaitu bere horrira. Eta hau daukazu ja bideoa. Momentu, bertan, hor bertan amaitu bezain laster. Gero hortik deskargatu alduzu, partekatu alduzu osteka batekin, nahi duzuna, bale? Venga, vale. Venga, batzuetan hor, galduta. Hori, bideoan badaukazue, horietan badaukazue, saltzeko era guztia, pero, ikusiko dugun guztia, vale? Lehenengo izango da, gela sortu eta ikasleak gehitu. Eta leio nagusia ikusi, zer dagoen leio nagusia horretan. Venga, sortuko dugu gela bat, eta hasiko gara ikasleak gehitzen. Zuek egin aldu zuen irekin batera, bale? Sortu gela bat, eta joango gara probatzen. Lehenengoa izango da, Classroomera joatea. Classroomera joateko, kokatzen bagara adibidez, Gmailen, edo Driveen, normalean Jesuik aplikazioetan, bertia agertzen zaizkigu hemen bederatzi puntu. Laukitxo bat, bederatzi puntu ekin. Hemen, badaude, Google Suiteko aplikazio guztiak. Guztiak daude hemen, bale? Orduan, aukeratzen badut ikasgela edo Classroom, joango naiz Classroomera, bale? Eta hemen, joan baita ere pizta bat oitzen, Googleek erabiltzen dituen ikur batzuekin. Adibidez, gehi hori agertuko da leku askotan. Izango da zeo zer gehitzeko, kasu honetan gela bat. Baina dokumentua gehitzeko, sortzeko eta bat. Sakatzen badugu hor bertan, nik hemen ditu ja, eginda ditudan gela guztiak, Classroomen, baina sortuko dut berri bat, sakatu gehi eta sartu ikasgelan. Edo sortu ikasgelan, kontuz. Sortu edo sartu izango da ikasleentzat. Ikaslei ez zaila agertuko sortu. Sortu ikasgela, eta menu bat agertuko zaigu. Menu horretan normalean bakarrik idazten dut izena.
idatxea dira beste gauza batzuk, katala, gai, ikasgela, baina ni normalien izena. Ba, bueno, Munoa, El Pilar. Vale? Hori izango da, nire gelaren izena, eta horrekin, nahiko, sortu, eta jazta, egin da dago gela. Vale? Gero ikusiko dugu ikasgaia, eta gaia. Venga, batzuetan usatzen da, baina, bueno, venga, jazta. Badago, sartu da, vale? Badakagu sortuta dela, ez daukago ikaslerik, ikusiko dugu ondela jarri eta bat, baina, bueno, ikusiko dugu pizka bat gainetik, hori, legio orokorrean daukaguna. Azteko daukago hemen, menu bat, korrontea, ikasgelako lana, jendea eta notak, bale? Venga, korrontea, zertarako erabiliko dugu, zeo zer partekatzeko gelan. Baina kontuz, hor ez dira jartzen lanak eta materialak eta bar, Hor komentarioak bakarrik, iruzkinak. Irakasleak, ikasleekin egin egituen iruzkinak. Edo aldrebet ikasleek, irakaslearekin. Txoko klasea oso ondo egon zen, edo hau ez nuen ulertu, edo dakizen. Bakarrik dira iruzkinak, komentarioak, txat antzeko bat edo, bale? Edo zein gauza publikatu nahi badut hor, bakarrik sakatu behar dut, eta jazta, idatzi, zer partekatu nahi dudan, bale? Baina, iruzkinak dira komentarioak besterik ez, Hor bertan baita agertuko dira, korronte horretan, agertuko dira irakasleak sartutako material guztiak eta lanak. Baina abizu bat, irakasleak sortu du material berri bat. Irakasleak sortu du lan bat, berria edo. Bale? Egongo da, abizu bat, jakiteko ikasleak, publikatu duela zehose irakasleak. Bale, eta hemen, ohituko gara ja, beste botoi batekin. Gero ikusiko dugu hobeto, baina beto, hemen agertzen da, norekin egin nahi duzu iruzkin hau. Bueno, de Munoa El Pilar edo beste gela batzuekin. Normalean egingo dut nagoen delakoekin, ezta? Baina, bueno, badakat aukera baita ere egiteko beste gela batean, iruzkin berbera. Ikasle guztiekin, edo bakarrik, hemen, ez da inora agertzen, inora ez dagoelako, baina, bantzu bat utilizaude. Badago konexioa altxufe hauekin? Badakizue, konexioa dagoen altxufe hauekin? Bai, jarri dut eta... Bai. Bai, kargatzen. Non dago beste entxufe bat, funtzionatzen duena. Bai, baina ez que supuesten... Bai, egon behar da korronterik, ez da? Bai. Bateriarena eta retzen. Barazo bat, bueno, arazo teknikoak, hauekin ere ohitu behar gara, Bai, horren badago gara. Bueno, barazo tekniko hauekin baita ere ohitu behar gara, Informatika badi badauka hori gauzak errestatu eta pilo bat aurreratu, baita ere batzuetan arazo teknikoak konpondu behar, bale? Hori da beste gauza bat kompetentzia digital. Bueno, venga, ikasle guztiekin partekatu aldugu, nik ez daukat ikaslerik orduan ez dira agertzen, izatekotan hemen agertuko zen zerrenda bat, eta aukeratu aldut norekin partekatu. Guztiekin edo bakarrik batzuekin. Gehitu botoian, agertzen da zer gehitu aldudan, bai lanetan, bai hemen iruzkinetan. Bai lanetan, bai materialean, ereko guztietan, beti gehitu aldut Google Drive-eko dokumentu bat, esteka bat internetera, fitxategi bat, ordenagailukoa, edo YouTube-eko bideo bat. Ikusiko dugu lasaia, bale? Venga, orduan, hemen bakarrik, iruzkinak egin, bale? Zer? Ez duen aurreratzen,
Bai, hori gero ikustiko dugu hobeto, lehio hori, Bakarri da ikusteko botoia hau agertzen dela leku askotan eta orduan hauek pizka bat gainetik ikusteko. Baina, ikasgelako lanean, zer aurkitzen dugu hor? Ba, hor bertan bai jarriko ditugu lanak eta materialak. Hor utziko dizkiegu irakaslei lanak eta materialak. Hor daukagu sortu, bale? Eta orduan hor daukagu sortzeko zer lan bat, ikasleek egin behar duten lan bat. Lan galdeketa duna, normalean formularioak, testak, azterketak nahi baduzue, bale? Galdera bat da hori bakarrik galdera bat, oso gutxitan erabiliko dugu. Normalean test bat erabiliko dugu galdera batzuekin. Galdera bat egiteko bakarrik izan behar da oso zehatza, ezta? Orduan oso gutxitan erabili. Materiala, eta materiala da konsultatzeko materiala. Desberdin du ondo, lana eta materiala. Lana da ikasleak zeo zer egiteko, eta materiala da guk usten diegun fitxak, estekak, YouTube bideoak, berak informazioa bilatzeko gai bati buruz. Aztertzeko eta da. Berrerabili argitalpena da beste gela batean edo beste momentu batean erabili dudan hori lan bat edo material bat, esaten dut gui, ba orain erabili aldut baita ere gela honetan. Ba, hartu aldut beste gelatik eta ekarri. Gaia izango da beti lehenengo gauza. Normalean egiten dituzue gelak mailaka. 6. B, 5. B. Gero hor barruan, bakoitzak egingo du bere antolamendua. Normalean gaika. Mate, euskera, inguru, natura, gazte, bale? Joango gara sortzen gaiak. Hori izango da lehenengo gauza. Jendea, hor barruan, egongo dira ikasleak. Eta horren ikusiko dugu nola behitu. Bale? Eta notak. Notak, hemen agertuko dira nota guztiak, taula batean, eta jazta. Bale? Venga, basiko gara gehitzen ikasleak. Eta ikasleak gehitzeko berriro, bueno, irakasleak, jarri aldugu irakasle bat baino gehiago, baina normalean ez. Ziklokalan egiten baduzue, edo maila batean bi irakasle eta jarri nahi baduzue, biok, egon nahi baduzue, gela guztietan, bai jazta, jartzen duzue, nik sortu dut gela, baina gehitu aldut irakasle bat, hemen, bere imeia, idatziz eta jazta. Bale? Venga, baina gonbidatuko ditugu ikasleak. Sakatzen badut, gehi ikurrean berriro, esaten dit, idatzi izena edo elbide elektronikoa. Joan naiz idazten elbide elektroniko guztiak banan-banan, baina noski hori da, pizka bat, pizka bat luzea, edo egin aldut, hasiko nahi monoarekin, edo baldin badaukat nire driven, edo Excel batean, edo Word batean, baldin badaukat ja, nire ikasleen emailen zerrenda, normalean izango duzue. Gelako zerrendan, badituzu izenak, abizenak, jaiotze dat, eta dakizer, egin zutabe bat, jartzeko baita ere ikasle guztien emailak. Orduan, baldin baditut eginda, badago kargatzen, bakarrik kopiatu behar ditut eta itxatzi. Eta horrela gonbidatuko ditut guztiak batean, bale? Kopiatzen ditut, ala, bian oraindik, venga. Ia konbondo ginen dana, jarritzatean entzuten duzuen ondo, ala ez, bale? Jakiteko. Bueno, gelditu gara, justu ikusten nola gonbidatu ikasleak, bale? Orduan ikusiko dugu, aber non daukadan orain, bale. Bale, ben geuden eta kopiatu behar genituen email guzti horiek gero gonbidatzeko, bale? Orduan, hartuko dut lehenengotik azkenengora arte, eskuineko botoiaz egingo dut kopiatu, eta baldin banoa gelara ikasleak gehituko ditut, eta hemen eskuineko botoiaz pega, bale? Kontuz oraindik gonbidatu ez da agertzen aktibaturik, grisa dago. Takatu behar dugu behan,
bilaketa emaitzak, orain bai gehitu egin dira guztiak, eta orduan gonbidatu. Bale? Beste arazo bat. Eta hori bada, entzun momentu batean, venga. Entzun. Ni badaukat orain arazo bat. Saiatu nahi gonbidatzen, bai, El Pilar, bai, Monoakoak, eta esaten dit ezin dira gonbidatu. Hori da, barruko arazo bat, hemengo arazo bat eta El Pilarreko arazo bat. Administratzaileak, jesuiteko administratzaileak, hori, IKT, eskolako IKT edo zendariak administratzen duena, esan behar dio, Classroom-i onartzeko beste dominiuko jendea, edo zuek apuntatzeko beste dominiuko geletan. Hemen arazoa, zuek eduzu izango arazoa, ikasleekin. Hemen arazoa da, ni naizela de begunezerola.net, hori da nire domenua, zuen domenua da monoaskola.net, eta Pilarrekoa elpilareskola.net. Orduan, suponetzen da taldeka doazela. Eta normalean bakarrik gonbidatu alduzu zure domenikoak direnak, gela batean. Administratzaileak aldatu aldu hori, eta jarri aldu, ez gonbidatu aldut edo nor, edo nire domenikoak direnak apuntatu aldira edo non. Hori hitz egingo dut zuekin, izan eta joli, eta zaiatuko, esango dizuen dolan. Nina den zuek ez duzu izango arazo hori. Gonbidatu duzu jendea, eta problemari gabe, eta domeniu berberakoak zarete, eta ikasleak izango dira baita ere domeniu berberakoak, monoaskola.net edo pilareskola.net, bale? Eta orduan zuek ez duzu izango arazo hori, bale? Nik, hurrengo egunerako konponduta badago, bai, jarriko zaituztez, bale? Bitu gara bertu da bat bakarrik gonbidatu ba. Baina, egingo dut frogak egiteko, egingo dut beste batzuekin, edo batekin behintzat. Vale, egingo dut behintzat batekin, bitu hau da, ikasle zero bida, begunean erabiltzen dudan nik, hori, frogak egiteko, ezta? Praktikatzeko edo. Eta hori da, begunezerola.net, honekin ez daukat arrazorik, nire domenikoa da. Baina zuek ere duzu izango, behintzat, ikasleekin, domeniko berberakoak direlako. Gonbidatu nahi baduzuek, kanpoko bat, monoaskola edo pilareskola, ez den bat, orduan bai aktibatu behar da hori, administratzaileak aktibatu behar du aukera hori, bale? Baina, venga. Normalean duzu izango arazo hori. Ni badaukat hemen bi ikasle gonbidaturik ja, bale? Eta orduan, aurrera jarraitzeko ikusiko dugu nola jasotzen duen ikasle horrek gonbidapena, bale? Venga, bueltatuko gara pizka bat korrontera, eta jarraituko dugu ikusten pantalla. Eta gero ikusiko dugu ikaslearena. Venga, pantalla honetan, zer gehiago dago? Hemen, badituzue ezarpenak. Baina ezarpen horietan agertzen da berriro, ikasgelaren zaitasunak, eta orokorrak. Hemen bai, sartuko gara beste momentu batean, ikusteko mi konferentziak nola antolatu hemendik. Bale? Beitu, lehen esan dut, Drive, Gmail, formularioak, guztiak bateratuta Classroomen barruan. Konferentziak baita ere, hemendik bertatik egiten duzu konferentzia bat ikasleekin, bale? Hemen daude orduan, ezarpenak, normalean ez dugu ez edukituko, bakarrik mitarena. Baina hori ikusiko dugu. Ikusiko dugu, eta hemen, badaukagu beste gauza, importante txiki pare bat. Ikasgelaren kodea, hemen daukat, ikasgelaren kode bat. Kode honekin ikasleak sartu aldira gelan. Bale? Egin behar dutena da Classroomera joan, eta lehen egin dugun moduan gehi botoian jarri sartu gela batean. Eskatuko dio kode bat, kode hori izango da. Kode hori ematen diogu korreo batean idatzita, bale? Eta jarriko dute eta sartuko dira. Hemen, miten esteka,
ez dugu egingo oraindik, ikusiko dugu bera gorrera gonbiti, bale? Eta sakatzen badugu berriro ezarpenetan, hemen agritzen da, gonbidapen esteka. Esteka hau kopiatzen badugu, hemen bertan sakatuz, kopiatu da ja, esteka kopiatu da, banoa gemailera, bidaltzen dio gemail bat ikasleari, itxasten dio esteka hori, sakatzen du eta sartzen da. Bale? Hori da bigarren era sartzeko ikaslea. Baina erabiliko dugu, nire ustez, errezena dena. Nik gehitu dut ikasle hori nire gelan ja. Orduan, zer gertatu da? Ikaslea, bale, Pilar, non nagoen, zein da ikaslearen zainoa. Bale. Hemen, orain banago ikaslearen gemailen. Ni gonbidatu dut ikasle 02 eta orain dago bere gemailen. Ikasle 02 sartu da bere gemailen eta hor badauka mezu bat. Invitación a la clase manual Pilar. Ikaslea sakatzen du, jaisten du pizka bat, eta hemen dauka botoi bat. Unirse. Baina zan. Saltuta dago ja. Eta saltzen da zuzen geran. Hori nire ustez da erarik errezena. Zuk gonbidatzen dituzu ikaslea kopia-pega hori egiten, eta esaten diozu. Aiztu jasoko duzu mezu bat. Eman unitze eta jazta. Eta bazaude gelan. Jazta, badago ikasle moduan gelan. Eta bitu, bakarrik ikusiko dugu pizka bat, ikasleak badauka baitare tablon, trabajo de clase eta personas, baina ez dauka notas, noski. Vale? Hemen berak ikusiko ditu edo egingo ditu iruzkinak, hemen ikusiko du bere lana, hemen ikusiko ditu gelakideak, baina jazta, besterik, ez? Vale? Venga, tikituko dut, eta bueltatuko naiz berriro, nire gelara, vale? Venga, hor banago nire gelan ja berriro. Hiru era, invitatzeko edo gonbidatzeko umeak, vale? Edo kodea eman, edo web esteka eman, edo gonbidatzen ditugunean jasotzen duten emaila. Hori da automatikoa, herrizena, bale? Eta hemen badaukago baitare, bakarrik beste gauza bat, hautatu gaia, aldatzeko hemengo irudia. Sakatzen badugu hautatu gaia, izango ditugu irudi batzuk, edo igo aldugu bat ordenagailutik, bale? Eta hautatu aldugu, beste irudi bat, hemen agertzeko, besterik ez, bale? Bakarrik buru hori aldatzeko edo personalizatzeko bizka bat. Bueno, lege orokorrak ez dauka gehiagorik. Ez dauka gehiagorik, bale? Hemen badago beste menu bat, baina da ikusteko gaiak eta bat. Bueno, ikusiko dugu orain ja, jarraituko dugu ikasleekin, eta ikusiko dugu bai, zare nola kudeatu ikasleako, edo zer egin aldugu hor ikasleekin, bale? Azteko, ni badaukat bi ikasle. Bata dago negrikaz eta bestea grise. Zer esan nahi du, honek onartu du gonbidapena, eta badago bera barruan sartuta, baina honek oraindik ez du onartu gonbidapena. Eta ez dago sartuta, bale? Jaso du mezua, baina ez dago sartuta gelan. Unirse hori sakatu arte ez da egongo gelan. Venga, bueno, ikasleekin ikusiko dugu zer egin alden. Azteko, pikatzen badut ikasle batean, hor, pikatzen badut ikasle batean edo bitan edo irutan, hemen badaukat menu bat, ekintzak. Sakatzen badut, zer egin aldut, bidali mezu elektronikoa. Bai, azta bidaliko diot, mezu elektroniko bat, gemailen bidez. Automatikoki. Kendu gelatik. Eta desaktibatu iruzkinak eta argitalpenak egiteko aukera. Baldin badago bat, iruzkin horietan, tontokeria jartzen dituena, edo aproposak egiten ez dituena, kentzen dio baimena egiteko. Bale? Esaten diotor desaktibatu iruzkinak eta argitalpenak egiteko aukera, eta punto. Bale? Eta kentzen dio baimena. Hemen, baitare, beste 3 puntu daude. Eta berdin, bidali mezu elektronikoa, bai, jazta.
bestean agertzen zena baitare. Eta hortik, zuzen hori zakatzen badugu, bueno, zakatuko dut, baina ez dauka inolako historiarik. Zabaltzen da Gmail eta bidaltzen dio mezua. Zabaltzen da ja lehioa mezua bidaltzeko, bale? Ikasle 02, gaia, bidaltzen dio mezua, bidal, jazta. Bale? Horregatik, esaten dut, kudeatzen du dana batera. Gmail baitare, ez gara hortik atela behar, ezertarako gauza pilo bat kudeatzeko. Venga, eta hemen agertu zaiku beste botoi bat. Gonbidatu tutoreak. Hor agertzen ez bazaizue, batzuetan eta hor agertzen, eta batzuetan agertzen da hemen 3 puntuetan, bale? Agertzen ez bazaizue, 3 puntuetan egon alda. Baina egingo dugu hori, gonbidatu tutoreak. Eta zer egingo dugu honekin? Venga, ala, eskolgatu berriro, baina. Zer egingo dugu honekin? Tutorei gonbidatuko diegu, astero, hilero, edo egunero, jasotzeko txosten bat, geran egin dugunarekin. Gero berak aukeratuko du, astero den, edo hilabetero den, edo egunero den, bale? Zer egin behar dugu? Ba hori, bere korrea jarri, gurasoen korrea jarri. Hemen, noski, nik batzueta zeren dut, bueno, normalean, ikasleek izango dute korreo bat, gurasoek ezagutuko dute, ezagutu behar dute, baimen askatu behar diezu gurasoei korreo bat egiteko ikaslei 14 urtekoak, baino berakoak baldin badira, hori kontutan hartu, beti eskatu behar diezu baimen bat, eta orduan, baimen horretan, suposatzen da, gurasoek sartu behar diren abizean behin kontu horretan, ikaslearen kontuan, bere semearen kontuan, ikusteko zer egiten duen, zer ez duen egiten, nola erabiltzen duen. Ia erabiltzen duen Gmail beste batzuekin bidaltzeko mezuak. Suposatzen da, eskolakoa, bakarrik dela kontu hori. Orduan gurasoei, noski, noizean bentsartu behar dira. Orduan, zein jarri hemen, nik erabiliko dut orain korreo berdina, ikaslearena, ez komplikatzeko gauzak askorik. Baina noski, nik hemen tutorearen eta ikaslearen korreoa berdina baldin bada, nik idatzi nahi badio, zeo, ama edo aita bati, umeak ikusiko du baitare, eta hori ezaiko meni, bale? Batxoetan ez dut enteratu nahi. Orduan hobe, batzea baitare gurasoen korreoak, eta erabili gurasoen korreoak honetarako, bale? Nik orain bakarrik ikusteko nola doan, jarriko dut berriro berdina, edikasle 02, bale? Baina normalean, eskola batzuetan, egin duzuena, izan da korreo bat ikasle guztiontzat, eta beste korreo bat guraso guztiontzat. Hemen, ikasle, hemen lehen agertzen zitzaidan, gonbidatu tutoreak, jazta. Eta agertzen ez bazaizu hemen, agertuko zaizu hemen. Beitu, hemen adibidez, orain agertzen zaite hemen, 3 puntuetan. Bale? Baina, onartuta egon behar da, Ikaslea osaltuta dago, baina hauek. Bai, zudakazu saltuta, bere. Onartu du, beste zagolako, baina metale enviaron un correo. Vale. A ver, kenduko du. Batzuetan, nongoa da korreo hori? Domingoa? Vale. Bueno, momentu baten esan da beste arazo bat. Behar bada, berriro administratzaileak, ohitu behar naiz, pasatxo baino lehen, egoteko administratzaileekin eta ikusteko ondo dagoela dana. Berriro administratzaileak aktibatu behar du aukera hori. Que los profesores puedan invitar a tutores. Behar bat daukazu aktibaturi zuet, pilarreko baten batek, aukera hori baldin badauka iratxitzatean. Behar bat pilarren badaukazu aktibatuta eta hemen ez. Bale? Orduan hori besta aukera bat da, baina administratzaileak egin behar duena. Jesuit administratzaileak. Jarri behar du en Classroom que los profesores puedan invitar a los tutores de los alumnos. Vale? Aktibatu behar du. Venga, aktibatuko dute, egun hauetan, administratzaileak eta orduan problemari bai. Bueno, bai, invitatu dut, bale? Tutorea. Joango naiz kontu horretara,
Venga. Vale. Banago ikasle 02 kontu horretan. Ikasle 02. Suporetzen da orain gurasoena dela. Baldin banoa gemailera, ez kemendik ez dut ikusten eta... Venga, baldin banoa gemailera... Vale. Eta baldin banoa recibidos, hor daukaz bitu. Jaso du jamezu bat. Recibe resúmenes de Google Classroom para tu hijo o hija, ¿vale? Sakatzen badut. ¿Vale? Suporetzen da orain, aita edo ama naizela, Korreoan agertzen da, jaso nahi bai dituzu sostenak edo eman aceptar. Tutoria baldin ez bazara, okertu naizelako ni, jarri. Baina, bueno, normalean bai ondo, eta aceptar. Eta orduan, zein korreoarekin jarraitu nahi duzu, con ikasle 02? Bai, honekin dago ondo. Eta orduan ja, agertzen zaizu, ¿Con qué frecuencia quieres recibir un correo electrónico con un resumen de la actividad del alumno? Semanalmente, a diario, pero no recibir comunicaciones, ¿vale? Utziko dugu semanalmente, eta astero, jasoko du, gurasoek jasoko dute, txosten txiki bat. Aste honetan egin ditugu lan hauek, pan, eta jazta. Bai, automatikoki jasoko du, korreoa, Gmailen. Egin duzuenarekin, gelan, aste osoan, ¿vale? Horrela usten badu, semanalmente, horrela egingo du, semanalmente. Venga, hemen, ikasle eta lehi orokorrean, gutxi gora bera, badana daukago ikusita, ¿vale? Hemen dituzu hiruerak, gonbidatzeko jendea, eta venga, joango gara hurrengora. Nola sartu ikasleak gelan, bueno, ja ikusi dugu, baitare, ¿vale? 3 modu dituzte sartzeko, eta errezena da, hori, guk gehitzea eta haie jasotzea mezua. Venga, sartuko gara ja, galderak egiten, eta materialak sortzen, ¿vale? Joango gara ja, benetako mamila, ¿vale? Venga, gaude hemen berriro gure gelan, eta joango gara ikasgelako lanera. Hemen bai ja, hasiko gara, benetako lana, materialak, eta jartzen. Eta hasiko gara, lehenengo gauza, lehen komentatu dizuet, sortzen gaiak. Hori izango da lehenengo gauza. Sortuko ditugu gaiak, gero ondo antolatzeko material guztiak. Matematikaren dena, matematika gaian. Euskararen dela, euskara gaian. Bueno, hasiko naiz, egiten adibidez lehenengo amate, vale, gehitzen dudanean gehituko dut, gehituko ditu jala batzuk, berriro, beste gai bat, orain jarriko dut euskera, eta beste bat, jarriko dut, adibidez inguru. Beste gai bat, inguru. Vale, horrela joango nahi gehitzen gai guztiak. Bebala asignatura bakoitzerako gai bat. Gero antolatzeko material bakoitza eta lan bakoitza bere lekuan, dagokion lekuan. Vale? Hori izango da beti lehenengo pausoa, Sortu aldira gaiak gero, baita ere, Baina lehenengoa, antolatzen du nire gela, erabiliko ditudan gai guztiekin. Venga. Hasiko gara materialarekin. Galderarena gero ikusiko dugu oso simplea da. Eta daukagun denborarekin, amaitzeko gaur materialarekin eta beha zuek ere pizta bat praktikatzeko orain astiro bagoaz, joango gara ikusten, bale? Venga, orduan, sortuko dugu orain materiala. Eta sakatzen badugu, materialean agertzen zaigu leiho bat. Leiho hori askotan errepikatuko da, sortu materiala. Materiala da, konsulta materiala, oraindik ez da lana. Konsultatzeko materiala. Venga, lehenengoa, jarriko diogu izena jarri arte da aktibatzen argitaratzekoa, eta batzuetan pasatzen zaigu. Egiten dugu dela, ezin dut argitaratu, ez dauka izenik, eta izan behar du izena. Vale? Venga, jarriko dugu ez dakit. Hala, ni beti jartzen dut berdina, ornodunak.
ornodunak. Eta hemen, jarriko diot, nahi badut, deskribapen bat. Material horren deskribapen bat. Ba, hemen daukazu informazioa ornodunei buruz, jazta. Hemen daukazu informazioa eta materiala ornodunei buruz. Venga, orduan, zer egingo dut orain? Ba, gehitu informazio hori. Eta nondik gehitu aldiot informazio hori? Lehenengo metodoa, Google Drive-etik. Takatzen badu Google Drive, zabaltzen zai leiho bat, eta hor badaukat. Eskura, nire kontuaren Google Drive-en ditudan dokumentu guztiak. Pizka bat zailkatuta daude, hemen agertzen dira azkenak, bale? Egin ditudan azkenak, kargatu alduz. Venga, a ver. Arazoen bat baino baduzu esan, Ez doan aurreratzen. Venga. Ez doan aurreratzen ikusi ondo pizka bat nola kudeatzen duen Drive. Bitu, nik orain, bat ditut eskura Drive-eko dokumentu guztiak. Eta ez dago Drive-en. Horregatik, esaten dut, beti dana lotuta. Kargatu aldut ordenagailutik, hori agertzen da gero. Nire unitatea da joan naiz eta hor karpeta joan bilatzen dokumentua, edo baldin badaukat ezardunen artean, favoritoen artean, hor agertuko dira. Vale? Nik hartuko dut orain azkenak, suposatzen duen hemen izan behar dudala hori, dokumentu baia ornodunei buruz informazioa emateko, horrein harriko dut edo zeina, hau, eta jazta, vale? Baina suposatzen da, izango duzuela ja dokumentu bat. Venga, gehituko dugu orain, esteka bat. Hemen itxatxe behar diot esteka. Eta esteka noski, aurretik, izan behar dut prestaturik. Ni baldin banoa eta bilatzen badut abiri ezala, ornoduna Wikipedia. Vale, ba esteka hori eman nahi diot. Wikipediako esteka bat, ornodunei buruz, hitz egiten duena. Ba ordua, sakatzen dut estekan eta kopiatu, eta nire gelan itxasten dut. Vale? Noski lehenik izan behar dugu ja esteka hori. Kopiatzen dugu esteka eta itxatzen dugu. Besterik ez. Vale? Venga, berdin, gehituko dugu, bueno, fitxategia. Fitxategia gertzen da leio berbera. Baina orain, kargatu erabiliko dugu. Egingo dugu browser bilatzeko ordenagailuan bilatuko dugu dokumentu hori, eta txentatuko dugu. Ya está. Vale? Venga, eta gehitu YouTubeko bideo bat. Ba, berdin, hemendik bilatu aldugu zuzen, jartzen badugu hor bilatzeko ornodunak, ba, agertuko dira ornodunei buruzko bideoak. Baina hori ez da izango normalena. Normalena izango da zuk YouTubeen, bueno, bilatuta izatea ja bideo hori, vale? Izan behar duzu ja el bideoa gordeta. Hala, suposatu hau dela, vale? Suposatu hau dela, partekatu nahi diegan bideoa, ba berdi, kopiatu el bideoa, eta hemen jartzen diot URL eta pegar. Ya está. Hora agertzen da, nahi dudana, gehitu, vale? Orduan behitu, oso horreza dela, hemen bertan baitare itxatzi aldut elbidea, bilatu eman, agertzen da, eta gehitzen dut. Vale? Orduan, era errez batean, utzi aldiegu material hori. Bideoak, estekak, eta dokumentuak, vale? Ni jarri diet 3, ba bueno. Venga, bagoaz, eskuineko lehiora. Eskuineko lehiora. Oraindik ez dago publikatuta, materiala. Eta eskuineko zutabean zer daukat.
Norentzat da lan hori? Ba, normalean nagoen geretarako. Aukeratu alda beste gela bat. Baina normalean nagoen gelan. Orain bai, ikasle guztiontzat, hemen, kendu alditut ikasleak, ala guztiei eman. Orduan, badaukago aukera, personalizatzeko baitare lanak, norentzat, edo nori eman, bale? Eta hemen, gaia, importantea, ez dago gairik, bai, hemen hau egongo da inguru barruan. Dakatzen dut gaian, eta esaten diot, inguru barruan jartzeko. Dena den okertzen bagara ez dago problemarik, bale? Ez du jarriko gaia. Argitaratzeko baditugu hiru aukera, argitaratu, programatu egunen batean egiteko, programatzeko adibidez astelehenerako, hala. Hau, nahi dut agertzea ikasleentzat astelehenean. Ba, jartzen dut 5, gero hemen jartzen diot ordua, eta kito, eta horretan publikatzen da, gelan. Utziko dugu normal, edo gorde ziriborroa, gordeko dut, oraindik ez dut amaitu, gero berriro sartuko naiz material gehiago jartzeko edo, eta utziko du ziriborro moduan, bale? Orain, argitaratuko dugu zuzen, bale? Argitaratu dut, zuzen, eta bitu gertatu zaidana. Eta zuei gertuko zaizue batzuetan. Aztu zait jartzea gaia, eta bitu non agertu zait lana. Inguru kanpoan. Orduan jazten naiz nahazten gauzak. Bueno, jarri behar dut inguru barruan. Ba, bueno, joango naiz berriro lanera, 3 puntuetan sakatu, eta hemen daukat, editatu, ezabatu edo kopiatu esteka. Bueno, editatu. Berriro editatzen da, eta orain bai esaten diot, gaia dela inguru. Eta gordeko dut. Orain lana dago inguru barruan. Bale? Orain badauka ja inguru barruan, lana. Bale, hau da materiala, ikaslea konsultatuko du materiala, eta jazta. Konsulta, eta gero ikusiko dugu atzean egongo da galdetegi bat, edo lan bat. Bale? Orduan, materiala gehitzea, erretza. Venga, ikusiko dugu lana, eta ja, hor utziko dugu, eta behar bada, praktikatuko duzu pizka bat, lan bat jartzen dugu. Bale? Orain da lan bat. Orain bai ikasleak egin behar du zehoz. Bale? Bai egin behar du zehoz. Orduan, badaukat bi prestaturik pizka bat izango da deskribapena. Bale, deskribapena. Eta hemen jarri aldiozue, argibideak, irudian edo marrazkian ikusten duzuna deskribatu. Bale? Orain, egingo dudan izango da, ikasle guztiei ematea dokumentu bat, argazki batekin, gero haiek azpian, deskribatzeko irudia, bale, simpleena. Gero badaukat beste bat, galdera batzuekin. Baina ja, aplikatu galdea edozin dokumentutan. Bueno, gehitu behar diet dokumentu hori. Bilatuko dut, Google Drive-en. Google Drive-en jakal gordeta, eta deskribapen dokumentua hau da, deskribapena. Sakatuko dut, eta badagoia. Orain gauza oso importante bat, eta berriro gaude hori nola funtzionatzen duen Drive-ekin. Nik egiten ditudan dokumentu guztiak, eta ikasleek egiten dituzten dokumentu guztiak gordetzen dira Drive-en. Ez naiz inoiz joango ikustera, ikusiko ditut hemen. Baina, importantea, hemen daukat orain aukera berri bat. Bale? Eta sakatzen badut jokian, agertzen zaizkit, aukera. Fitxategia ikus dezakete ikasleek. Usten badut horrela bakarrik ikusiko dute. Ezin dut editatu, ezin dut idatzi. Fitxategia edita dezakete. Bale, orain bai edita dezakete. Baina kontuz dokumentu hau. Horrek esan nahi du guztiek lan egingo dutela dokumentu berean. Eta nik hori dut nahi. Nik nahi dut bakoitzak berea izatea. Momentu horretan erabila aldut hori, Beitu, egin aldut. Burgatzen zaitu orain.
baina egin aldut, fitxategia edita dezakete ikasleek. Eta gero, norentzat da hau. Eta aukeratzen badut, 3 edo 4 ikasle bakarrik, hori lan egingo dute taldeka dokumentu horretan. Vale? Taldeka lan egingo dute. Bakarrik nik aukeratzen ditudan. 3 edo 4 hemen. Eta horrela, egingo du dokumentu batzuekin, komeni bazait, taldeka lan egitea dokumentu berean. Baina orain ez, komeni zaidana da, egin ikasleentzako kopia bana. Ikasle bakoitzak jasoko du kopia bat. Eta lan egingo du bere kopien. Ya está. Besterik ez, bale? Venga, orduan berriro eskuinera. Manualpidea, ikasle guztiak, eta kontuz puntuak. Por defecto beti hartzen du 1 punto. Gu normalean utota gaude, lan egiten 10 punturekin. Jartzen dugu 10 puntu eta jazta. Bale? Eta batzen dugu 0 bat. Epe muga, jarriko diogu epe muga, berdin. Zakatzen badugu, jarri aldugu, tein egunetan amaitu behar duten, benga, 17 egon behar da amaituta. Eta ordua baita elakoratu aldugu, baina, ordua berdin zaigu. Ordu hori, bale? Jarri aldiegu muga bat, edo utzi mugari gabe. Gairik bai, noski, euskera kaso honetan, deskribapen bat baldin bada jarriko dugu euskera. Eta hemen dago orain botoi berri bat, argi bideak. Googleek askotan, edo esateagatik egunero, aldatzen ari da gauzak. Eta batzuetan sartzen gara, eta lehio hau aldatu da, edo hau eltzego lehen. Badago denbora osoan pizka bat gauzak berrizten. Nik konparatzen dudanean, Microsoft eta Google, beti esaten dut, antzeko lan egiten dute. Microsoft orain dauka 365 plataforma. Komentatu duzu eskolan? 365 plataformarena? Bueno, Googleek bazeukan eginda bere plataforma, Google Suite. Eta hor daukagu, hojak de kalkulo, dokumentuak, gardozpenak, denetarik, ezta? Eskoletan, joan gara, hartzen Google Suite, gainera logan zelako, ohitu gara lan egiten plataforma horretan gauza guztiak egiteko, eta orain, delegaritzak egiten du, orain ez ja, bazeukan eginda. Egiten du kontratu bat Microsoftekin, implantatzeko 365, eskoletan. Plataforma antzekoa da. Gauza berdina daude. Un editor de texto, una hoja de cálculos, presentaciones, gelak sortzeko. Arazoa zein da, asko zailagoa dela. Asko zailagoa. Googleek egiten ditu gauzak oso sencillak, oso arruntak, oso intuitiboak. Kladun adibidez ezke oso intuitiboa da ikusten ari garen guztia. Buelta bat egiten baduzu, pizka bat ikusita, jazta. Baina Microsoftena komplikatua. Potenteagoa da bada, baina askoz komplikatuagoa. Zein da arazoa orain? Eskolek noski jarraituko dugura erabiltzen el Google Suite. Kenen osaken jaiari, nahiko esfortzua egin dugu horraino llegatzeko. Ez daki zein puntutaraino, delegaritzak nahi izango duen implantatu, behartu, edo auskalo. Ez dut uste. Eta eskola guztietan, emango digut aukera erabiltzeko Office 365, baina guk esango dugu ez nahi izatela etzen jade Google Suite, ni parios. Hori da menteratzen dudana. Hori, Googleek egiten du gauza simple, errezak, intuitiboak, eta orduan, egunero joaten da pizka bat, eguneratzen eta gauzak aldatzen. Hemen adibidez, argibideak, berria da, eta hemen egin alduzuena da, errubrika bat sortu edo errubrika bat erabili. Ni egiten ari banaiz adibidez orain deskribapen bat, egin aldiek errubrika bat ebaluatzeko, nola egiten den deskribapen bat, ez da? Nola baloratu, segundola egin duen, badakizu zuen errubrika bat. Zuetobe batzuk, adjetibo pillo erabiltzen du eta oso ondo, 5 puntu. Ez du hainbeste erabiltzen, 3 puntu. Hori, hartu alduzu internetetik eta ez zelen hartzen baduzue horrelako errubrika bat, behitu importatu, kalkulo horria zerbitzetik, jaizten baduzue bat, una hoja de kalkulo, erabila duzue jamen zuzen. Ikaslei emateko, zer? Kaldera bat egon da. Venga, baina eta sortu alduzue, ez gara sartuko askorik, sortu alduzue eta sortzeko behitu berriro.
Hemen daukat puntuak, adibidez hemen jarriko ditugu 5 puntu. Eta idatziko dugu hori, mailaren izena goi maila. Eta azalpena, adjektiboak erabiltzen ditu, eta pipipipi. Venga, gehituko dut beste bat. Honek balioko du 3 puntu. Eta izango da maila, tarteko maila. Bueno, ez du hainbeste adjektibo erabiltzen, pizka bat, vale? Egiten diogu hor, haiek ikusteko nola ebalatuko dudan nik, horretarako balio du rubrika bat, ikasleak jakiteko nola ebalatuko duen irakasleak lan hori, eta jazta. Vale? Amaitzen dugunean, joan algara gehitzen irizpide batzuk, nahi ditugunak, eta amaitzen dugunean gehitu irizpidea. Vale? Horrein ez dugu egingo, itxi. Vale? Baztertu. Ez dut nahi. Venga, orduan ja sortu dugu lana. Eskuineko zutabean bete dugu, bete behar duguna, eta ja está sortu lana. Venga. Venga, sortzen ari da. Vale. Venga, eta horrein bai. Berriro, joango naiz ikaslearen kontura. Ikusteko nola egiten duen lanak. Eta ikusteko behar bada oso garrantzitsua dena Classroom honetan eta G Suite honetan. Interakzioa. Vale? Ikasle eta irakaslearen artean. Joango naiz ikaslearen kontura, venga, zintzen, uste dut hau. Venga, eta beregela. Beregela zegoen, hemen. Venga, manago ikasle moduan, ikasle 0-2 hori, Beitu, baldin bano al tablón, hemen daukaia, José Classroom ha publicado una nueva tarea, deskribapena. José Classroom ha publicado un nuevo material, ornodunak. Publikatzen dudan guztia, gertzen zaio. Hemen zakatzen badu, joango da zuzen da la tarea, ¿vale? Baina joango gara hemendik. Badoa al trabajo de clase, eta ikusten du. Inguru, ornodunak, a ver, kargatuko dugu berrira. Vale, venga. Beitu, lehen esena gertzen, errefreskatu behar delako horria, ¿vale? Venga, itxiko dugu hau. Bale, hemen dago, deskribapena. Hori da lana, eta ikustia baita ere desberdintasuna. Materiala, lauki bat edo folio bat, eta etiketa bat goian edo, eta den barratxo batzuk. Lana, bale? Ikono desberdina ditu. Bueno, zakatzen du lanean, eta ikusten du bertarea, edo zuzen, zakatzen du dokumentuan. Bale, hor dago ikaslea ja, dokumentua zabalik, eta bueno, deskribapena egin. Bale, haber hemen kontuz, bale, jarriko naiz, venga. Atxean, bueno, bitu, bazegoen egin gara bada, batek idatzi duelako zehozen. Baina, bueno, hemen ikaslea sartuko da, eta hasiko da deskribapena egiten. Vale, jarraituko du egiten deskribapena, pum, vale? Eta ez du ezer egin behar, kontuz hemen baitare, Google dokumentuak, kalkulo horriak eta bar, gordetzen dute dan automatikoki. Eta batzuetan orain, batzuei bururatzen zaie, bueno, hemen daukat konpartir hori egin beharko dut, ez da partekatzeko irakaslarekin. Ez duz ezer egin behar, dan egiten automatikoki. Ikasleak amaitzen duenean egiten, izten du dokumentua, eta jazta. Vale? Orduan, baldin badoa bertarea, hemen izartu alda baita ere dokumentuan, Hemen izakatuz, bertarea. Eta hemen zakatuz, sartzen da dokumentuan, eta idazten du, vale? Venga, hor dago, Venga, hor dago idatzi duena. Vale, amaitu du, izten du. Eta bertarea hori, entregar, jazta. Hemen badauka beste aukera bat. Eta da, añadir o crear. Batzuetan eskatu aldiogu berak egindako dokumentu bat, Esan aldiogu behitu, ornodunekin utzi diogu materiala, eta aurrengoan izango alda lana, gero jartzen diogu lana. Eta esaten diogu, aurreko dokumentazioa aztertu, eta gero egin PowerPoint edo egin aurkezpen bat, ornodunei buruz. Edo zaikatu, ornodunak Word batean, edo dakizel, edo dokumento batean.
eskatu aldio hori, eta nola jarriko du bera, gero hemen añadido crear. Vale? Egingo du bere dokumentua, eta hemen gehituko du. Orduan, ikasleek ere gehitu dituzte dokumentuak, haiek egindakoak. Baina, bueno, kasu honetan, baita, bai, baina, bitu, hemen agertzen da, komentario privado. Hemen agertua, sartu aldu, komentario bat, irakaslearen txal bakarrik. Ba, oso zala iruditu zailea, edo ez dakizel, vale? Baina bakarrik irakaslearen txal. Venga, orduan, hemen, suponetzen da, bete duela, entregatuko du. Vale, entregar, esaten dio, entregar un archivo, vale, entregar. Ikasle moduan nago, Batzuetan bueltak anabil ikasle irakasle eta nazten zarete eta esaten duzu, jose historia. Zuek ez zarete inoiz egongo ikasle moduan. Orduan, hori pizka bat ahaztu ikusten dugunean, bale? Venga, barago berri irakasle moduan. Eta sakatzen badu deskribapenean, ikusten dut batek entregatu didala, ja. Bale? Batek entregatu dit lana. Ba, bueno, ikusiko dut lana. Sakatzen dut, eta hor dago. Hau da, nota jartzeko, bueno, lanak konsultatzeko, zuzentzeko, eta nota jartzeko lehioa, bale? Sakatu dut bakarrik, entregatuta dagoen batean. Hemen agretzen da entregatuta daudenak, esleituta daudenak, hemen kasu honetan ez dago, baina oraindik entregatu gabe daudenak agertuko ziren, hemen azpian. Venga, badaukat bat. Ba, ikusiko du zer egin duen ikasleak. Sakatzen du gainean, eta ikusiko du zer egin duen. Bale, hor agertu zai dokumentua, baina behitu, hemen agertzen da dokumentua, eskuinean agertzen da zutabe bat kalifikatzeko baitare, hemen bertan jarri aldion nota baitare, baina dokumentua, bueno, ez dakit ondo ikusten dudan, ikusi aldut hobeto. Sakatzen badut hemen, laukitxo honetan, gezia daukana, ikusi dut dokumentu osoa, hobeto ikusteko, bale? Handiago eta hobeto eta argiago ikusteko. Bale, hor dago ikasle horre deskribapena, eta behin dago hori interaktibitate hori, nola zuzendu ikasleari dokumentua, bale? Eta hau da oso importantea. Google Suite sortu zen entrepresara zuzenduta, lantaldeko lanak egiteko, 2 edo 3 pertsona lan egiteko dokumentu berean, vale? Eta gero ja esportatu zen eskoletara, vale? Primera etorri zaigu, eta bueno. Venga, ba, suposatu. Bueno, berina. Gustatu, suposatu txarto jarri duela, vale? Hartzen dut txarto dagoena, izan aldariz bat, paragrafo bat, nahi duzuena, Eta gero egiten diot, iruzkin bat, horretan. Beitu, testua hartu dudanean, hemen agertu da gehi bat. Vale? Beitu, hartzen badu berriro testu bat, agertzen da gehi bat. Gehitu iruzkina. Ba, hori gehituko diot iruzkina. Ba, zuzendu hau edo nahi duzuna. Edo ortografia zuzendu, edo oso gutxi egin duzu, edo hau hobetu alduzu, vale? Egiten diozu iruzkin bat. Eta jazta iruzkin du. Jazta. Egin aldira, nahi dituzun iruzkinak. Basoaz zuzentzen eta markatzen iruzkinak. Venga, berriro, izten dut ezer egin gabe, ez dut ezer egiten. Badau egin da ja iruzkinak, izten du dokumentua. Bueltatzen nahi, aurreko horrira, eta ben zaten diot, itzuli dana. Ez dio jarri nota, zuzendu behar duelako, bale? Itzuli dana. Bale, itzuli dana, bai. Itzuli dana. Bale. Itzuli diot, nota jarri gabe, Orduan, berak orain, egin behar duena, venga, non dago deskribapena, bale. Venga. Orduan, berriro ikasle kontura, vale? Eta berriro zuek ez moskeatu hainbeste vuelta, Zuek egin gozarete beti irakasle moduan. Beitu hemen, vale, bueno, el trabajo deskribapena. Venga. Beti bueltatzeko edozein momentutan bagaude, edozein horretan baldin bagaude eta pizta bat galduta, beti sakatzen badugu
gelaren izenean, bueltatuko dugu, edo bueltatuko gara horri nagusila. Venga, ikasleak, bueno, azteko bere Gmailan jaso du mezu bat esaten, irakasleak bueltatu dizu dokumentu hau, bale? Beti doa loturik Gmailarekin, eta ikasleak bai, beti jasoko du Gmail bat esaten zer egin duen. Bueno, ikusten badugu hemen bertarea, ikasleak ikusi du hori bueltatu dio la tarea, berriro ikusten du tarea, eta sakatzen du. Eta ikusten du, irakasleak, egin diola iruzkin bat. Hor dago markaturik. Ikasleak ikusten du, iruzkin bat egin diola. Eta orduan, ikusiko du, zein motatako iruzkin edo komentario egin dion, bale? Zuzendu hau. Bale, venga, jazta. Zuzenduko du. Hala, oso polita. Jazta. Zuzendu du, eta zuzentzen duenean, sakatzen dueltik, esaten, egin da daukala. Jazta. Bale? Hori zuzendu duela. Eta berriro, konpondu egin du dana, bueno, hala, izten du lana eta berriro entregatzen du. Bale? Konpondu egin du, berriro entregatu. Ikasleek hartzen dute minuto pare batean. Zaitzen dira, eta ikusten dut, eta maniatzen dute problemari bat. Badauka aukera anulatzeko, ezabaztu zaizu zer jartzea. Anulatzen du, zaitzen da berriro eta konpontzen du. Bale? Baina, bueno, venga, entregatu du. Venga, bagoaz orduan gelara, hasiko naiz gaitzen pizka bat. Venga, eta berriro, bueltatuko naiz gelara. Irakasle moduan ja berriro, Venga, berriro entregatutakoak bat. Venga, deskribapena. Hala, ikusiko dut osoa, ondo ikusteko. Hau ez da zergaitik egin behar, irakurtzen baduzu hemen eta ikusten baduzu ondo dagoela, jazta. Baina, bueno, beti ikusteko beti, zabaltzen dugu oso eta bat. Venga, oso polita. Bale, zuzendu du. Eta ben ja, ondo dauka. Venga, jarriko dio nota. Jarri aldiot hemen, nota, bale? Ero jarri aldiot, bueltatzen banaiz, atxera, gelara, bale? Hau joango naiz izten, bueltatzen banaiz gelara, hemen jarriko dio nota, ja. Venga, nahiko ondo egin du, bederatzi jarriko diot. Bale? Eta orduan, oraindik ez dago bueltatuta nota, agertzen da gordetzen, baina gero agertzen da zirigorroa, bale? Orduan, sakatzen badut 3 puntuetan, itzuli. Bale, jakinarazpen bat bidaliko zaio ikasleari, beti jasoko du jakinarazpen bat, bale? Gmailen bidez edo bere kontuan. Hemen baita ere egin aldiot iruzkin pribatu bat, oso ondo lan egin duzu, primeran egon da, aldatize, eta jazta, eta itzultzen dio nota. Bale? Jazta. Hori, lan hori ja bukatuta, zuzenduta, eta bat. Baina horretan, interazio horretan, nola egin aldizkio da nik ikasleari iruzkinak eta nola berak konpondu aldituen, oso importantea, Bale? Venga, bale. Bueltatuko gara gelara, eta joango gara ikusten ja notak. Nota badauka jarri, eta orduan ja agertu behar zaitor. Bale? Hor daukat ja. Deskribapena, ikasle 0-2, bederatzi. Bale? Gero joango gara ikusten poliki-poliki ala nola gehitu nota horiek, nola joango diren gehitzen eta handitzen, eta bueno. Venga, laurde bat faltara, orduan, behar bada ikusiko dugu beste gauzatxo txiki bat, utziko dugu biharko, edo urrengo asteak, utziko dugu lan galdeketa duna, hori bai askotan erabiliko duzu, batez ere testak direlako eta galderak eta bat, Bueno, baina hemen amaitzeko honekin, eta ja notekin jarraitzeko, bale? Badaukat aukera jaizteko nota guztiak egin ezpen. Eta orduan, hori izango ditut, nire ordenagailuan,
aldaketak egin nahi baditut, edo kopia-pega, edo ez dakit zer, nahi duna danerako, bale? Eta hemen bai, nik batzuetan komentatzen du, komplikatu du bizitza hemen pizka bat Googleek. Notak baldin badira, esango nuke, bueno, hemen, notak atalean egongo dira, notak, ezta? Bai, horrela taula batean, bai, baina ez zen hori. Bale? Notak izango dituz, nola? Agertuko dira, agertzen dira, bitu hori, ez dut inoz kontrolatu, baina bai, ez dago adibidez, ez dakit, ez da nahi duzuena, adibidez hemen goian beste zutabe handi bat, euskera eta euskerako guztiak, mate eta mateko guztiak, ez da? Ez, egiten ditu guztiak, uste dut, bale? Venga, orduan, esaten dut, bueno, nondi jaitzi notak, hemen badaukat, eta batxoetan agertzen da, eta ja erabili dugu, torka bat, baina hemen berriro zehetasunak agertzen dira, beraren zehetasunak, bale? Orduan, notak jaisteko estel batean, joan behar gara berriro hori a las notas, bale? Entregatutakoak 0, eta hemen, leio horretatik, notak jartzen ditugun eta lanak jartzen ditugun lekutik, hor bai jaisten dira, bale? Gogoratu, leio honetan nota jartzearena eta lanak ikustearena. Orain bai dago hor orlojua, baina zekatzen badut, agertzen da beste gauza bat. Kopiatu kalifikazio guztiak Google kalkulo horri batean, deskargatu en CSV, baina hori ez egin inoiz, CSV digan formato ez da taulena, komak separaturik eta gero zabaltzeko zaila, bale? Bueno, kopiatu kalifikazio guztiak ez batean, kalkulo horri batean. Bale, eta hori daukat, kalkulo horri bat, nota guztiekin. Bale? Hemen bakarri dago arrazto txiki bat, bale? Eta da, ni baldin manoa nire drivera, venga. Zabalduko dute. Bitu, oraindik ez dut zabaldu drive zertarako, baina esan dizuet, driveen gordetzen dira lan guztiak. Guztiak, Banago nire driveen, irakaslearen driveen, eta hemen nire unitatean badaukat Classroom karpeta bat. Classroom, besteak dira nik sortutakoak, praktikak egiteko eta bat. Baina Classroom berak sortu du. Eta hemen barruan, Classroom barruan badaukat Monoal Pilar gela, hau dira beste bideen frogak egiteko erabili duena, bale? Eta ditudan gela guztiak. Zuazo, gestuten lain, ezabatzeko gela, ditudan gela guztiak daude hor. Eta hor barruan daude, bakoitzari dagozkion dokumentuak. Baina ez zaret ez azartuko ere, izertarako dan egingo duzue Classroometik, deskribapena, bagitu ikasle 0B dokumentua, hor dago, bale? Konsultatu aldut horti baitare. Baina ez duzue ez da erabiliko ere, Bueno, arazo txiki hori. Classroom karpeta horretan, gordetzen dira kalifikazio guztiak. Eskatzen ditudan kalifikazio guztiak gordetzen dira leku berea. Hori, momentu batean da, ez dakitakaz bat, edo bai, konpondu behar duten gauza bat, ezta? Suposatzen da, gela bakoitzean gorde behar zirela notak. Gela bakoitzeko notak, bere gelako karpetan. Baina ez, guztia jarraian. Orduan, gela asko baldin badaukat edo askotan eskatzen badizkio notak, izango dute una zerrenda alkopon. Zer egingo dut, begiratu zein izan den azkena, edo, hobeto, momentu honetan, eskatzen dizkio danean notak, egin aldudana da fitxategia mugitu artxibo hau. Mugitu. Eta ez dakit, driven mugitu dituzu artxiboak, bada esploradorea bezala, baina, bueno, beste leio txiki batean, ez da? Orduan, nora eraman nahi duzu dokumentu hau? Zuzen, badoa a la carpeta de Classroom. Eta orduan, egin behar duan gauza bakarra da, pues, no, al Pilar, gela honetara mugitu nahi dut. Ya está. Ekarri ona, eta mugitu,
eta jazta. Badaukazu esartuta, ja, gela antolaturik, bale? Hori, komenigarria, nota eskatzen duzuen bakoitzean, hala, mugitu lekutik, eta sartu nota horiek, dagokion gelan, eta jazta, bale? Eta beti, erreza, izango da mugitu, Classroom agertuko da, bitu orain eta agertzen Classroom, gorde dudalako, ez da? Baina normalan agertuko zaizue, Classroom karpeta ja zuzen, eta biatu gela, jazta, beste dikez. Bale? Bestela izango dituzu bete nota guztiak, leku berean, eta errabada pizka bat, galduta. Leku berean aldera, Leku berean deskargatzen duzunean, atozu saldatzen duzunean, non? Danak deskargatzen duzunean, leku berean. Hortik aukera dago hartzen Baita ere. Hori ja da gauza bat, ez da, driven kudeatzea. Baina nik hemendik hartu aldut, adibidez, hau, hartu aldut, eta eraman, arrastratzen eraman, egingo dut hemendik, beste karpeta batetara, bale? Eramatzen dut, zatiko. Edo egiten du baitare mugitu, eskuineko botoiarekin mugitu, eta eramaten duzuen lekura. Baina hartzen baduzu ohitura, justu zabaltzen duzuenean, hori ja mugitzeko ja momentu horretan, hobeto, bale? Eta Juan, zabalduta desuzen duzu eta agartuko gula. Zabalduta duzu eta agartu da zu karpeta baten ja hemen eta agartuko. Ez da gehituko hemen, hori ja mugitu dut, eta egon behar da, mono altira karpetan. Hor dago ja. Kalifikazioak monoa eta bale? Gehiago baldin badaukazu, fijatu datan. Egin izan da jaitxe duzun azkena, eta jazta, bale? Venga. Zein. Zukala ezberdin dizakete ikasleek egin dauden eta egiteko dauden lan berriak materia horretarako taulan. Egin daudenak eta egin daudenak? Bitu hemen, takatzen badugu, hemen ez dira agertzen. Baina hemen, taula honetan, bitu agertzen dira ja, agertzen dira zailkatuta, kasu honetan kalifikatuta daudenak, ikasle 0-2 jarri jo nota, gehiagorik ez daukadan ez da gehiagorik agertzen. Baina normalean bai agertzen da hemen, entregatutakoak, esleituak, oraindik entregatu dituztenak, eta nota jarrita daukatenak. Ikasleak bere Classroom karpeta izango du baita ere bere Classroom karpeta bere driven, baina bakarrik egongo dira beranak. Badago Classroom eta ikusten du faltatzen zaiola gauza bat egiteko eta entzabatu duena, berak ikusten du. Eta normalean egin aldu bitu, fecha de entrega próxima. Yuju, no tienes que entregar ninguna tarea. Ver todo, ¿vale? Eta hori ikusiko du, entregatu gabe dituen lanak, ¿vale? Kasu honetan ez dauka zer, baina hemendik ikusiko du. Zer falta zaion entregatzeko, ¿vale? Bueno, hemen utziko dugu. Hurrengo astean jarraituko dugu, edo hasiko gara egiten. Eta joan gara ikusten ja gauza batzuk aurkezpen horretan atxerago daudenak. Ikusten badugu lan galdeketa duna, izango da jabil pasatzea eta zu ikastea lanean, Hori egun horretarako, azkenengo egunetarako saiatu, zuen gela montatzen, baldin baditu zoia imeiak, montatu gela, jarri zer bentsat hasi danean. Insistitzen du goza batean, Martxan jartzen baduzue jarri, Edozin momentutan konfinatu algara berriro, edo kogumeak konfinatu. Eta benetan, desberdintasuna handia dagoela, Umea altzatzea, ikasle altzatzea, eta sartu Classroomen, eta hori izan eguneko edo azteko plan osoa, eginda, ez daukazu ikusirik. Eta komunikazio guztiak, material guztiak, lan guztiak. Eta ez, haren begiratu du Gmailien, aberia dagoen zehozer. Utsi dize bai driver, joango nahi drivera. Ez dakiz daukalak, ez da era, bale? Funtzionatzeko era. Eta erreza eta funtzionala.
Vale? Bueno.